Bueno, hasi horretiko hartxo batzuk, bale, hartxo batzuk importantia denak. Bat, 16 urtetik beherekoak ez dituzuela parte hartu. Bi, 60 plazan alkoholik ezidekela eran. Eta hiru mesedez dagoen importantia, sobre todo zuetako borregoz. Salto itxeko orduan bizkako dugu, bestela moduluak eta azkenian lurrean jo musatzen batzu, bale, bestek ez. Beste denok disfrutau eta beste barik hasiko ba. Bueno, eta nire ekipo denak, urko ba, esaten, 16 talde dauzko, 16 talde, irten darabona, Asat Crew, Litxa BCC, BTB, Txorigorri, TTX, LBS, TXB, Spring, Pake Crew, Musta Crew, FPX, PS2, EPK, SIA, Navarro Superstar, eta CSA, vale? Dano gona, kaneko joku egin, dano batera, dano kantarrekin egin joku, vale? Kaskara, koskola, ez da importa koloria, bale? Koloria igual da, hartu duzue aldana. Horre galdizue bakoitza puntu bat. Gero eta zue pizza honek uretara doi estenak, hori balizio dabe, 2 punto. Bale? Gero puntuen batuketa egingo da, urrengo fasera zein pasatzen den jakiteko. Eta eliminabiko die, oin amazio da zarete, lautalde eliminetan gatuko dirikako jokutako. Eta hau, dala, abarretan sartzen ananila bat, hau da pase de oro. Hau uretan topatzen da banak eta hartzen da banak, ia zuzenian pasatzen da, urrengo presidentatu izan. ¿De acuerdo? Bueno, hori uretara. Vale? Así va nik esatatuak. Eta relevo egin zuen, relevoak, vale? Relevoak, eta beti arte, atletik irteko danaki. Importantien hori da, rebeli, eta bakoitza bere kapazitateen atalera saiatu. Ikutu eta prest, identiateak, eta nik esatzen ziko da, Iru, bi, bat, hasi!
Meixo dagoen ez? Begiratu da berda Meixo, ez da Meixo. Begiratu da berda Meixo dagoen. Ez dakik badagoen ez dago Meixo. Minutua dago, azkeneko minutua, aninak batzeko, azkeneko minutua. Azkeneko minutua. Daukazuenak etorri ekartzera zer daukazuren, zuen potietara. Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, denbora, barruan emalia, eta bat bakoitzeko bideo bat, botearekin eta kuboarekin etorri, atea ondira etorri. Hori eta txabela guztiek, zubera eta Natri eta Ibari eta abentzeko euskal puntu duzero gutxea eta hori jakiko ze talde eliminatzen den ezinez. Rajau izate. Badakigu zeintzuk jarraituko da narrera. Bueno, zeintzuk geratuko dit bideo jabe kanporatu da. Mustako gehatzen da kanpoan eta PTX kanpoan geratzen da bai.
dena sakueta reagiko ondorengo taldeak. Asap Pro, Litxa RPC, DPP, Txorigorri, LDS eta PXG. Hoizu txanda, gero urreko taldean beste zazpi talde. Ekipo bakoitzetik lau, bale? Ekipo bakoitzetik lau. Asap Pro, Litxa RPC, DPP, Txorigorri, LDS eta PXG. Txarra gaiko izue, alde bat etxetik, Bihemen eta Dira. Alde bat etxetik, Juan Etorri. Esan bezena, Asap Pro, Litxa RPC, DPP, Txorigorri, LDS eta PXG. Pero andando sakura, debido a que ya, técnica de la bestia, técnica de la berria, ¿vale? Vamos a presera, ¿vale? Eta VH hori izatena, ikunetan prest. Bueno, irikiatea eta zikura errepasatu gurean. Iru, bi, bat, hasi! Bota, irikiatea. Oso da beka, aldaketa eta segi dutzen. Ikulia Campres,
pasarte. Saludos a Cristina, saludos a Agustín. También yo no tengo la playa.
talde izango dien horreko jakua, abertze talde dien, bale? Oie izango abertze talde dien, hamar talde izan dabe, izango dira, abertze talde dien, baki batek trampa behin gara, horrela bueno, hor da bizte gara ditu ez, zer egita trampa eta zer egez. Bueno, ondorengo fasea pasauko dien taldeak, bale? Konforme ez da honak, epaimaiak ikunia, osea, bakizio zenik. Pasaztenean, Asap Cruz, Richard RPT, BBT, MDS, PXC, Pake Cruz, PSP, MK, SIA eta CSA. Bueno, hoy día es una caballo de carrería conforme. Orduan, batu bakizio zela da. Batu bakizio zela da. Habe, hemen falta da bat, hemen falta bat. Anda bat. Jarri, hartu zuen bat, erakutzeko. Bueno, behitu, entzun publiko eta indio zuen bendiak. Familia Santiagola, batek bagainean zuti, bale bat. Arrepumira ara, hartu bida ura baso batekin, etorri hona eta botinia bete. Bale, gero aldatu nahi guzen. Hola, hola, esto se ve en la diosa de tu mensaje. ¿Qué parecía? ¿Algo así? Bueno, a ver, tenéis esa coche en Italia, ¿vale? Asap Cruz, Richard RPT, BPT, LDS, PXT, Pake Cruz, PSC, MK, SIA, CSA, eta Navarro Superstar, ¿vale? ¿Listo, vale? Bueno, aquí se siente usted. Entzun, Entzun los hechos, desano bezala. Eta horra balora sartu, ura hartu, eta gero eta falta botilia bete. Botilia beteko betetzen bataliak eskura jaso. Bale? Baina betetzen bide goraino, goraino. Gogorre, gaineraino. Hau da, zikoanek izan da temenean akizune. Bale? Hau da, ikunik eta prez. Botilia, esa mesa asa, Richard, MPT, MDS, PXT, Pake Cruz, PSC, SIA, PSC, Navarro Superstar. Ikulik eta prez gabea, ikulik eta
Lehenik esan dutela zaien, animale irtetzen atzik hasiko da. Ireki ateak, bota animalea, iru, bat, segi!
Eta erabaki bitartean, tenea musika pixka. Urrengo fasera, 6 talde bakarrik pasatuko dira. Urrengo fasera, 6 talde bakarrik pasatuko dira. Aporre, así que vengo a contar que no ikusiko nortzu dira. Hortaren erabakitzen. No has entrado ni una vez, desgraciado. Me has dado el móvil para nada. Urrengo fasera, pasa urtaldia, ondo denbora. Asap Crew, Licha BPP, LDS, LK eta GSA. ¿Vale? Berriz izango, Asap Crew, Licha BPP, LDS, LK eta GSA.
Vale, salto del barrio, borregos, anima el salto del barrio. Vale, lanza, Mario. Segui. Lanza, Mario, salto del barrio. Oria. Bueno, pues ahora tú al pueblo que siempre que vengas a ese plaza, Vale, buen día, esquilla, derecha. Eta iko, Juan Torres. Que me estás ganando, que Juan Torres. Es que me estás ganando, Esto manda. Bueno, vamos a venga. Y viene hombres. Y viene atrás. También que se anda bien, chico, así. ¿Qué quieres que te baje? ¿Cerveza?
Segi urrunaren eta berdena bukatu ez. Bukatu bitartean hor mantzua ateratzen dugu.
mesedez, mila musikia sartu eta musikia beretzen danean. Tak, bale, jarri mira. Itxal, itxal. Zure zaurru. Venga, sartu musikia dira prueba bateko. Vale, esta es una señal, Campona. Música, Vanilla, música. Música, tira. Vuelta en vida, seguir, que la señal en toda la que está valeo. Seguir, vuelta acá, seguir, vuelta acá, esto voy a seguir en la unidad. Seguir, vuelta acá. Venga, Javi, que está la Campona. Venga, esta buena Campona. Seguir. Silla, graba Richard. Seguir. Vale, esa es la derecha. ¿Qué tal? Campona. Seguir.
Iruneroko saria honetan, gaurko irabazleentzat, Piscina de Guita Biasate, Richard Piscava,
Florida, la mitad de la arriba, la
Xavi!